Mobilizazio burrunbatsua arratsaldeuntan Baionako karriketan. Sehaskako erakasle, ikasle eta gurasoek beren aldarrikapenak ozenki adierazi dituzte, danborrada erraldoia antolatuz. Ikastolen federakuntzak bere iparraldeko ikastetxe guziak mobilizatu ditu 4.000 pertsona pasa, hezkuntza ministeritzaren gandik ahalak eskaz direla salatzeko. Ikastolak ez direla kontente gora untan, lanpostu batzu, irakasle postu batzu gehiago behar genituzke ditugun ikasle kopuruekin. Gure ikasle kopurua goiti joanen da helduen sartzean, eta ikastolek badakite olako kasuetan elkartasuna behar dela erakutsi eta behar dugula denek hemen izan. Sehaskak postu hauek gabe klase kargatu egiak izanen direla deiadarra pizten du, irakaskuntza baldintza minimoak ez direla beteak izanen azpimarratuz, batez ere kolegioetan. Hor, adibidez, gure kolegioan senperen proposatzen digutena da, 39 ikasle, gela bakar batean sartzea. Hori ez dakit nola posible den, nola ulertu daiteken, ez dugu zerbait gehigarri eskatzen, bakarrik legez dagokiguna eta hori eskatzen dugu, besterik ez. Hainbat hautetsi manifestaldiaren lehen lehoetan presentziren, bestalde Sehaskaren sustenguz iparraldeko diputatuek gutun bat igorri diote hezkuntza ministeritzari ikastolek eskatzen dituzten postu guztiak onartu ditzan galdegiteko.